bezero, hau da marka. Zenbatzaile zehaztuak. 100 eta 1000 bitartean eta 1000 eta milioi bat bitartean. Kaixo, zer moduz? Ondo? Gaur emango duzun informazioan kopuruei erreferentzia egingo diezu. Badakizu nire herrira zenbat turista etortzen diren urtero? Ba asko. 30.000 pertsona gutxi gora bera. Udan jende gehiegi egoten da. Baina ni udan herri txiki batera joaten naiz atseden hartzera. Han 300 pertsona bizi dira. Eta oso toki lasaia da. Zure herrira ere turista asko joaten dira? Ikusi bideo zati hau. Pilartxoenea ostatuan oporrak hartu dituzte. Merezi dugu atsedena. Arrazoi duzu, lana gogor egin dugu aurten. Bai, baina uda bikaina izan da. Zenbat bezero pasa dira guztira? Ordenagailuan begiratu beharko dut, baina gutxi gora bera 200 pertsona. 200 bezero. Hau da marka. Eta denak poz-pozik. Gogoratu, zenbakiak normalean izenaren aurretik jartzen dira. Adibidez, 4 herri bisitatu ditugu asteburu honetan. Baina badira 2 salbuespen. Bat zenbakia izenaren ondoren jartzen da beti. Adibidez, bezero batek 2 gela erreserbatu ditu gaur. 2 zenbakia 2 modutara erabili alda. Aurretik eta ondoren. Aurreko adibidean 2 gela aipatu ditugu. Eta beste adibide honetan 2 zenbakia izenaren atzetik jarri dugu. Maleta 2 utzi ditugu ostatuko harreran. Kontuan hartu. 2 zenbakia eskuinean badoa, zenbakia deklinatzen da, ez izena. Maleta 2 izena jarri diegu bada ezpada ere. Era berean, gogoratu, izena isilean gelditzen bada, zenbakia deklinatu egiten dela. 3 emakume sartu dira tabernara. 3 nire lankideak dira. 3 emakumeak esan beharrean, 3 erabiltzen dugu emakume hitza isilean utzita. Bestalde, 100-tik 1000 bitarteko zenbakiak eta partikulaz bereizten dira. 100koak, gero eta partikula eta azkenik batekoak jartzen dira. Ikus adibide hauetan. Ostatua gero ordainduko dugu. Guztira, 127 euro dira. 800 eta 12 ikasle daude eskola honetan. Gogoan izan, zenbaki hauek horrela idazten direla, baina ez direla hitzez hitz horrela esaten. Beraz, zenbaki hauek ahoz honela esango ditugu. 127, 812 eta abar. 1000tik gorako zenbakiekin eta partikula behin bakarrik jarri behar da. Eskema honakoa da. 1000koak, gehi 100koak, eta partikula eta ondoren batekoak. Adibidez, arotzaren faktura 1300 eta 50 eurokoa da. 100koak eta batekoak aipatzen ez badira, eta partikula 1000 edo milioiaren atzetik jarri behar da. Autozar horrek 4000 eta 500 euro balio du. Eta milioien kasuan, etxe eder hori erosteko, 1.000.000 eta 200.000 euro behar dituzu. Ariketak egingo ditugu jarraian. Adierazi, zein da 2 esaldi hauetan zuzena. 2 maleta utzi ditugu ostatuko harreran. Ala, maleta 2 utzi ditugu ostatuko harreran. Biak dira zuzenak. Idatzi zenbakiak hitzez hitz. Ostatua ordaindu dugu. Guztira 127 euro. Auto zahar horrek 4000 eta 500 euro balio du. Etxe eder hori erosteko
1.100.000 euro behar dituzu. Arotzaren faktura 1.350 eurokoa da. Zenbatzaile zehaztuak. Izena isilean gelditzen bada, zenbakia deklinatu egiten da. Ehunetik gorako zenbakiak. Milatik gorako zenbakiak. Ehunekoak eta milakoak. Agur, ondo ibili.